Ibarran azko auzoko festa ikusten dugu mailan bueltan elkartu zeatela. Zer asmokin antolatzen dira festa hauek? Pixka eta auzolanen festa polit bat egiteko helburuakin eta harremana mantentzeko helburuakin. Ume asko daude eta asko ibiltzea elkarrekin denak hemen daula eta mantentzeagatik 2 urte ezin zen eta 3. kontan jarraitzeagatik ohiturarekin bai. 2. edizio da, nola izan festa hau? Holaxe, gaur bezala azkari xume bat iteko asmoakin, abertzen muzateratzen zen, eta azkenen uste baino jende gehiago juntatu zen, eta hortan gaude baino bai. Azkuia gauza, nolako gauzoa da? Jende gaztea bizi da, nolako da? Era bat, beso bizileko etxeak dira, eta orduan bere garaien etorri zen jende gaztea izan zen, eta gaur egun denak edade txuko umek dauzkau, edade txuko umek, bai. Ikusten du mailan bueltan elkartu zeatela, baina, zer antolatu dezute gaur? Izan dugu goizen txupinazioa hain dugu, astoa jetxi dugu hemen gure kartelan eta jarri dugun gure zeinua hoi da, astoa jetxi dugu umek eta ibiltzeko, jolasak jarri izkieu, altxorraren bila eta hola. Margotu izkio aurpegik eta holako ekintza batzukin ditugu, eta bitarten pintxopotean da xalda, aragi gozia, txorixua eta hola. Eta oain ja bazkaltzea goaz, gero arratsalden kontzertu egongo da. Eta gero jaiai bukaera emanez, denak jaso eta... Aurrote aldu mailan bueltan, zen da menua? Norbeak bere txetikan ekarri nahi izan duna, alduna batzuk arroza, bestek ensalada, norbeak daukana. Tikian barrun edaria eta kafea, txupitoa sartu gendun, eta hortik aurraia bakoitzak nahi duna. Postre, bai? Horrelako zaude beharko horrelako festa bat, ez? Taldea egiteko inguru ezagutzeko. Bai, azken baten, asko juntatze geha ezagunak umek ikastolen bateko dela, baina gero jende asko dago, lota bestik etortzez dana, leku guztietan bezala, eta biltzeko eskusa politikoa da.